Egitasmoa gaineko ekintza guztiak bezala abiatu zen proposamenetatik. Eta proposamen horien arduraduna edo ardura hartu zutenak identifikatu genituenean, prozesua martxan jarri zen. Uste dut irratian ere komentatu genula, sortu genula helbide elektroniko bat argazkizarrak bialtzeko. Gogoratuko dut, ze naiz eta 1500 bat argazkizar biltzeko gai izan gean, urte guztian zehar ere oraindik prest gaude argazkizar horiek jasotzeko. Helbide elektronikoa da argazkizaharrak@elizalde.eus. Eta esan bezala, 1500 bat argazki bildutugu eta gai izan gea urteka sailkatzeko. Ez gea gai izan argazki guztiak urteka sailkatzeko, ze topo egin du argazki batzukin, ez dakigunak zehazki noiz hartuak izan zian. Baina egia esan oso ariketa interesgarria izan da, oso ariketa nostalgikoa.